Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Ikuskizuna izan da, ostialmen lehorren ikidun esketx bat. Eta, behin ingen duen da, ingeritu ginen da, eta gaur baina etorregia, xarren matea. Aspaldin beti etorri behar genula, baina azkenen, eta indeun numero bat, bain dela urte bete, bideo baten gatiken, ate genu, magoko katxondoko numeroa, eta, han indeu oso ondata zaiu, eta orduan pentsatu genuen honea etortzea, eta, jende hori, pizkat numeroa erakustea, eta, poza pizkat ematea. Gure ikuskizuna, magia txina esaten zen, txino zitik edo, bi urten txino nongea, txino zikazten pizkat, eta gero, han ikasi duna bi urten, gaur erakutsi edo jendei, txino nola itzeki edo, txe demostratzea etorria. Asko eskertu du, txalo asko eta asko. Oso gustu harrituta jatu era. Los pone en el corral, la gallina turuleca, es un caso singular. La gallina turuleca está loca de verdad. La gallina turuleca ha puesto un huevo, ha puesto... Etorgia moja eta ume jantzita, urtero etortzegea eta aguriai pixka eta alaitzea. Astelenen egoita teatzegea eta animatzea pixkat. Gauza da animatzea eta posik egotea, jende guztikin. Ia motako jantzi bat, gero alkandora txuri bat, gero edo zer burun jarrita, da gero monja dijoazte monja jantzita, eta pixka tola. Eske leno urtero prestatze ziguna, ja ez da gukin. Eta orduan segitzea pixkat. Subida por lo alto, como una ola, sé que te estoy poniendo, como una bola, lo estoy reconociendo, y no sé que eso no es bueno, pero a veces urtero bezala ja badamazkio 23 urte etortzen, eta aurtere ekarri dugu parodia bat, balkoi bat, eta parodia bat maruja batzuna, ez? Gure konparsa beti izatea abestikin eta musikakin, da hori izan da ekarri duguna. Iganden da azterten ateatzea, eta gero pinatako iganden etortzea honea, hemen goizeko zea pasa, heldukin festa pixkatin, da gero bukatzeko bazkaltzak jutekea, eta orduan bukatzen dugu inauteritako festak. Guk astearten izateko, hondik igandea gertzen zaigu, eta tristura hori ez dugu izaten astearten, igande bai, baina astearten ja hondik lasai gaude, igandea gertzen zaigulako. Gaina aurtene talde gehiago animatu ja, zeratik beste talde pare bat animatu aurten, da pixkanaka, ordu terdi irau beharren, bi ordu o binterdi daungo hemendik aurrea. Eran dos tipos requete finos, eran dos tipos medio chiflados, eran dos tipos casi divinos, eran dos tipos desbaratados. Si se encontraban en una esquina o se encontraban en el café, siempre se oía con voz muy fina el saludito de don José. Hola, don Pepito. Para don José. ¿Pasó usted ya por casa? Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du.